Olatz Salvador musikaria izango da musika zuzenean telebistako lehen erreportajeko protagonista. Musikari donostiarrak bakarkako bideko lehen diskoa kreatu du, Zintzilik izenpean, eta musikalki indie pop giroetan dator, kantu goxo eta ederrekin. Bigarren erreportajean berriz, irratiaren FM uinetan barna murgilduko gara. Gasteizko Alabedi irratiko hirukortxa saioa nola egiten den ezagutuko dugu, eta horretarako, Jon, Andrea eta Aitorrekin bildu gara estudioan. Duela 20 urtetik ona martxan da hirukortxa irratsaioa, eta bertan, Euskal Herriko musika eszena errepasatzen dute astero, 2 orduko saioan. Betiekin bihurri, kilima bilasi, ta kontraesanak aurkitu, elkarren kontratzanak, bi gorputza auritu, horroka ezin gelditu. Olatz Salvador musikarekin egin dut hitzordua Donostiako La Bodeguilla tabernan. Eskakeitan taldeko teklatu jotzaileak Zintzilik izeneko bakarkako lehen diskoa kaleratu du, sortu berri den Airaka diskoetxearen babesean. Musikalki, beste territorio batzuetara bidaiatuz debuteko lan ederrean. Garagardo baten bueltan, luz eta zabal aritu gara bere musikabideaz. Hemen bildu gara Donostian, Amaran eta La Bodeguilla tabernaren kanpoaldean, eta aitzakia argitaratu berri duzun lehen diskoa dugu. Zintzilik izena du, eta da zure iraupen luzeko lehenengo diskoa, ez? Hori da. Bai, duela denboralitxo bat hasi nintzen Euskal Abestia fiskateko izten, eta prozesu luze baten ostean estudioa sartu ginen, eta hoxe atera da. Esan daiteke, musika jotzen aspaldidanik ari zarela, gaztea zen arren baduzu ikasi 10 urteko musikabidea Eskakeitan taldean, baina kantu hauek sortzen dira beste parametro batzuetan, ez? Hasten zara zu bakarrik, Eskakeitan jotzen duzun teklatu alde batera utzita, gitarra jotzen eta kantua sortzen zure etxean, ez? Hori da, bai, azkenean ez zan proiektu izaera batekin sortutako zerbait, baizik eta lau pareten artean salseatzen atera ziren gauzak, eta bueno, kajoi batean gorde ordez, ausartu nintzen behin publiko baten aurren jotzera, eta hortik aurrera feedback positiboa izan nunean, pixka taldu nintzen eta hasi nintzen kontzertuak ematen. Haunbeste azeroteten, galdetu zen idanzuk behin, nik jakingo banu bezala. Inork askatu baino lehen, sarria erean galtzen den, burbuioietako bat da. Hastapenak beraz, gitarra soilarekin dauratzen zinen, zure kantuak eta hainbat bertsio jotzen, eta musikalki gaur egiten duzuna, o diskoan egin duzunaren diferentea, ez? Esan dezakegu giro folkiagoa zirela garai horretan lantzen zenitunak. Bai, azkenen gitarra akustiko bat zegon, eta bolada batean zehar ibilitzen Maider Iturbe biolina jotzen baitare, eta orduan, azkenean abesti horiek eta orain gaur egungoak abesti bera izan arren edo esentzia mantendu arren, oso atmosfera desberdinetan daude. Aipatu dugu folk giroetan abiatu zenula bidea, gitarra eta ahotsarekin, eta izan behin esan bezala bigolinaren laguntza izan zenula zuzenekoetan. Disko egiterako orduan norabidea argia zenuen, esan nahi dut, entzuten duzu diskoa eta hitz batean aipatu genuke popa dela, indie pop giro horiek nabarmentzen direla gehien bat, sintetizadoren presentzia handia delako, behintzat presentzi nabarmena duelako, eta horrek ere bideratzen dutulako kantak musika estilo horretara, ez? Argi zegoen norabide aldaketa hori, o behintzat garapen hori kantuena? Ez egon argi eta ez zan intentzionalidade batekin egindakoa, baizik eta lokalean sartu eta proba desberdinen emaitza azkenean.
gu ginen probatzen ordenagailu sortutako sintetizadore desberdinekin, nik uste pixkat beldurri gabe edo komplejo gabe hasi ginela, eta konturatzerako ja sartu ginela dinamika batean un elektronika oso presente zegon, eta azkenean ulergarria iruditzen zait, horrelako musika asko entzuten dugulako baita, orduan entzuten dezunak beti eramaten zaitu gero pixkat area. Argi zenuen, kantua jantzita joan bartzu dela lehen disko honetan, pentsatu zenuen igual disko biluzi bat egitea, aurretik bazen ditu nola Bandcamp gunean hainbat saiakerak igo, zuzeneko bideoak ere YouTubeen. Argi zenuen diskoa izan bartzula jantzia, banda formatuko izatea? Uste, baietz, azkenean grabatutan euskan gozatxoiek baziren zuzeneko bat, bi zuzeneko, bat biolinakin eta gitarrakin, eta bestea kontzertu batean grabatutakoa. Eta, garai hortarako ondo zeuden, nik eukitzeko lagin bat edo entzun nahi zuenarentzat, baina nahi gorputzak eskatu zidan beste zerbait. Nik nahi nituen abestiak pixkat landuagoak, arregloekin, eta horrek eraman ninduen banda batean pentsatzera. Eta lagun batzuekin hitz egin nuen, bai maila pertsonalean eta musika mailan oso ondo ulertzen gera, eta horrela sortu zen talde hori. Hitzagun, zen izan dituzun alboan diskoa osatzerako ondoan, banda bezala? Egon dira Julen Irigoras, berak bateria jotzen du, baina baita ere sintetizadore eta programazioen munduan nahiko aritua da, eta berak asko lagundu dit hortan. Egon da Borja Anton, gitarra jotzen, eta baita ere biolina forte da bestian. Ukelelea ere jo du. Eta gero, hiru horien artean ekoizti ditugu abestiak, eta gero bajoa jo du Jagoba Salvadorrek, nera nahia dena, eta Madeleine taldean ibiltzen dena, eta gero hortik aurrera kolaborazio guztiak. Hitzak egiterakoan ordea, esango nuke galdera gehiago daudela erantzunak baino, ez? Bai, eta nik uste disko guztiak horri buruz hitz egiten duela, ez? Azkenean, diskoa entzun ondoren, nik uste helburua dela gure buruari galdera gehiago egitea, ez? Diskoak ez dauka magiarik, ez dauka erantzunik, baina dauka hausnarketarako espazio bat. Ahotsak dira nik esan nuke diskoaren beste puntu polit bat, lanketa bat ikusten da nabaria, batetik musikalki igual sintetizadoreak ematen diote berrikuntza zure aurreko kantuei, esango nuke ere, lehen eginda zenukean kantuak ja guk entzunda geneukan kantuiek azedirela ere agotxetan, ez? Badago langintza bat, badago rekurtso berrien bilako lanketa bat, landitu zuera esente, ez? Izan daiteke, egia esan hori ere ez dut kontzienteki egin, azkenean kantatzen zoazen neurrian eta konfiantza hartu dezunean, gehiago sartzen zera, edo ideia berriak okurritzen zaizkizu, eta igual hortikan izan daiteke ahotsen lanketa hori. Egia esan, bai nahi nula nahiko biluzia izatea, hau da, kororik ez dago apenas, nahi nun mantendu esentzia intimo hori, baina igual pauso bat gehiago ausartu naizela ahotsekin. Eta ahotsak aipatu ditugunez, bi kolaborazio garrantzitsu aipatu behar dira disko honetan, alde batetik Juantxo Arakama, Eska Keitanekin ere kolaboratu zuena bere garaian, eta bestetik Jon Basaguren, bakoitzak bere terrenoan, gaur egun Euskal Herrian dauden bi abeslari oso garrantzitsu eta onak. Nire gustukoenetakoak dira biak, eta hori bakoitzak roi oso ezberdin eduki arren, nik gertutik jarraitu ditudan taldeak izan dira, eta ilusio handia egiten zidan zerbait. Azkenean, Juantxo bai ezagutzen nula, lehenagotik, baina Jon Basaguren nuen beste ezagutzen, eta eukin du nolako ausardi ariketa bat berari hau eskatzen, eta beak harrera ona izan zuen, eta arrestasun guztiak jarri ditu hau egiteko, eta emaitza ere asko gustatu zait diena. Aipatu dugu, diskoa zure izena atera dela, Ola Salvadorren izenean, baina esango nuke ere banda kontzeptua oso nabari dela diskoan, zu zaude frentean, baina talde sendo bat ikusten da atzean. Argi izan zenuen zure izenean joango zela diskoa, edo planteatu zenuen proiektuari izen bat jartzea? Argi ez nuen eduki. Egia esan, abestiak nireak ziren neurrian, eta diskoan zehar erabakiak nire gain zeuden neurrian, bai ikusten nun nire izenarekin ateratze hori, eta baita ere neukan ibilbidea islatzen zuelako neurri batean. Baina hortik aurrera gero banda inpresente egonda ez nekin Ola Salvador eta bandaren izen bat jarri, edo beste izen bat asmatu, eta
azkenan bereikin hitz egin da, bereik ondo ikusten zuten nire izenarekin jutea, eta ez zeukaten beharrik banda bezala presentzia izenean bertan agertzeko, eta horrela utzi genuen. Diskoko azken kantua berezia dela irakurri dut zuretzako, Kulunke izena du, txikitan jartzen zizuten aur kantu batetik abiatutako kantu bat da, bertsio bat bertsio originalean, bertsio bat hasteko, non zuk hitzak gehitu diozun eta gainera zure osoba eta zure aita izan dituzun musikari ondoan, eta beraiek aipatu zure abizenari so eginez, Salvador Anaiak, Mikel Aguarekin eta hainbat beste proiektutan ibilbide luzeko musikariak, ez? Hori da. Bai, ideia hau bururatu zen hori, abestia bera nire haurtzaroarekin lotuta egon da, eta nire bizitza osoa musikariain lotuta egon denez, hortik tiraka bururatu zitzaidan olako zerbait egitea polita izan zitekela, eta behin komentatu niela ilusio handiz hartu zuten, eta orain ere egia esan hiruok nahiko emozionatuta gaude, azkenean honek ekarri dugun esperientziagatik, ez bakarrik abestia bera, baizik eta elkartzea guztion artean zerbait egiteko, eta esperientzia ez dira oso polita, eta familiantzako ere oparitxo bat, baina batez ere guretzat. Bai. Desegin zaizkit blaitu euriz, atzo genituen sabaiak etxiz, esango dizut noizbait irriz, ez gaituela bustiko berriz. Esango nuke, Donostialdean azken garaitan badirela oso proposamen interesgarriak sortzen ari direnak, aztu zeu, zure proiektu bakarkako proiektu honetan, Zerruiaren diskoa ere atera berri da, Iraul ere atera zuen lehengurtean disko oso interesgarri bat, Nerabe taldea, Nogen taldea, mugitzen ari dira gauzak hemen Donostian, ez? Gauza interesgarria sortzen ari dira eta atento egotekoak, ez? Bai, eta ia esan oso denbora gutxian nik behintzat izen berri asko entzun ditut. Badago zirkuito bat edo estena bat hemen Donostin eta nik esango nuke oso potentea dela. Jendea ideia berri askorekin dabil, badago jendea talde desberdinetan dabiena baita, saltsa desberdinetan eta musikari oso onak diala iruditzen zaizkit. Izan daiteke Pet Fenek bat ere oso behintzat asko gustatu zaidan disko atera duna. Eta Iraulekoak adibidez, nik birekin konpartitzen dut nire banda, eta azkenean musikariok denen artean ezagutzen gera, eta gabiltza saltsa desberdinetan guztiok, eta niri gustatzen zaire esan sortzen ari den giro hau. Diskoa kalean dagoeneko indituzu lehenengo bi aurkezpenak bandarekin, lehenengoa Bilbon egin zenuen, eta bigarrena, eta agian zuretzako garrantzitsuena, hemen Donostian bertan, Intxaurrondoko kulturretxean, non sarrera guztiak agortu ziren. Esan behar dut, xerlekoa jarri zituztela eta horrek aforo asko txikitzen duela, beraz ez dut hainbeste sarrera saldu, baina oso pozik nagoela ere. Nola joan zen lehenengo aurkezpen hori banda bezala? Oso ondo. Ensaio pila bat egin genitun, nahiko urduri geunden, managerra bera ere urduri zegoen, eta azkenean guretzako polita izan zen, perfektua seguraski ez, baina ikustea egin dugun lan guzti hori horrela islatu dugula eta ikustea jendearentzat oso berezia izan zela baita ere, batez ere Intxaurrondon jaso genuen feedbacka izan zelako ez dakit ez da nola azaldu. Bukatu zuten taldetxo batek lehenengo filan abesti guztiak abesten zutik eta nik iaia abestu ezinik. Eta dagoa kontzertu bat nik uste ez dutena ahaztuko. Bueltatu gaitezen Intxaurrondoko kontzertura, eskakitan taldean teklatua jotzen aritzen zela, normalki eszenarioko pixkat atzekaldean, baterien ondoan, hori izaten da posizio normala teklatuarena ohikoan. Proiektu honetan aurrean zaudezu, batzutan gitarrarekin, baina beste batan ere gitarra gabe, ahotsa bakarrik lantzen. Nola sentitu zela proiektu hau gidatzen zu aurrean egonda? Kosta zait desente. Kosta zait nire gain hartzea erabaki guztiak edo lider paper hori hartzea, baina ikusi nun azkenean beharrezkoa zela. Azkenean gogoratzen dut erabaki asko, ekoizpenarekin lotuak erabaki asko hartu behar ziren momentuan, taldekiek esan ziatela, zure proiektua eta erabaki behar dezu. Eta horra hasi nintzen txipa aldatzen eta pixka zuzentzen. Eta gero aurkezterako garaian ere
neukan bertigo puntu bat lehenengo hilaran egote horrekin, eta batez ere instrumentu gabe egotearekin, ze instrumentuak azkenean igual pixka beste zaitu, bai teklatuak eta bai gitarrak, ematen dizu, ez dakit, babes moduko bat edo barreratxo bat, batzutan eskertzen duzuna, eta aukentzean, zade zu eta dakazu gorputza eta mugitu gartera, eta pixkat rol berri hori hartzea kostatu zait. Eta uste pixkanaka hartuko etela soltura pixkat, baina bai, ez naiz hain espresioa gorputzarekin eta ikasi beharko dut, hori ere. Begitxoiekin behiratzen zenidan, esan ez bezala ez zaitez joan, tan izure gogoz berriz, buelta ematerakoan, sentituz momentu oro nola, zure usainan igandik badoan, eskuak poltsikoetan eta, zure zaporea oan. Zaporea oan, zaporea oan, zaporea oan. Ederki olatz, gu gustora entzun dugu diskoa, Zintzilik izeneko debuteko disko hau. Falta zaigu zuzenean ikustea banda, adi egongo gara orduan agendari, iragarriko dituzun kontzertu horietara, zuk esan bezala ez direla asko izango, beraz denok ere adi egon beharko dira. Eta oso pozgarria da, horrelako proiektuak sortzen ikustea, azten ikustea, nire ezagutu zintudanean ere gitarra eta hotsarekin bakarrik, leku txikietan, eta ikusten nola proiektu bat nola azten den eta nola handitzen den, oso pozgarria da, aukera izatea orain jende guztiara iristea, animatu jendeari, horrelako gauzak entzutera eta gauz berriak deskubritzera, hori dela agian daukagun arazo handiena komunikatzeko jendearekin, jendea konturatzea hor zagoela, gauz berria baudela. Azkenean gauza asko daudela, eskaintza oso zabala da eta zaila da norbaiten arreta erakartzea igual. Eta gogoratuz, eta baduzu diskoan esaldi bat, esaten ez, gau txikiak direnak handiak bilakatzen direla edo horrelako zerbait, kasu honetan hori xera ez, txiki-txikitatik hasitako proiektu bat nola handituen ikustea, pozgarria da, eta adi jarraituko dugu. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri. Zure zaporea oan, zaporea oan, zaporea oan, zaporea oan. Korapiatzen jarraitzen badugu, ez du jakingo nola eskatu. Korapiatzen jarraitzen badugu, nola asmatu. Korapiatzen jarraitzen badugu, ez dugu jakingo nola askatu. Korapiatzen jarraitzen badugu, nola asmatu.
Gaur gure telebista saioa irrati bilakatuko da, eta horretarako Gasteizko Alabedi irratiko Hirukortxako lagunak izango ditugu bidai lagun. Duela 20 urte inguru hasi ziren irratsaio honekin, eta bertan Euskal Herriko musika estena begiratzen dute 2 orduko saioan. Gaur egun, Andreak, Jonek eta Aitorrek osatzen dute saioa. Zuekin, Hirukortxea, hemen musika zuzenean irratian. Arratsalde on hiruroi. Arratsaldeon. 20 urte dagoeneko Euskal Herriko musika eszenari begira, hemen Alabediko uinetatik, eta Hirukortxeako plataforma txiki baino handi honetatik, ez? Irrati libreek garrantzi handi izan zuten, batez ere 80. hamarkadan eta geroztik ere, gurean gertatzen zena 4 haizetara zabaltzeko, eta bide horretan sortzen da Hirukortxe irratsaioa hemen Alabedin. Kokatu ezagun noiz eta zertarako sortu zen. Argitu behar da, gutako inorre ez gaudela Hirukortxean sorreratik, baina, zuk esandakoa duela 21 urte, Alabedi irratira Euskal Herri osotik 11 diska iristen ziren, eta orduan irratiko asanbladak erabaki zuen, irratsaio bat egin behar zela, hona iristen ziren diska guztiei, pixkate irtera emateko. Eta horrela erabaki zuten, 2 orduko irratsaio bat egitea, eta irratsaio hori euskeraz izan behar zela. Garai hortan zeuden beste irratsaio euskeraz, eta horrela 20 urte inguruko 3 gazte sartu ziren Hirukortxea irratsaiora, eta orduztik esango nuke, 20 urtean jente ezberdin bat pasatu garela, basandakoa bai diskoi irtera ematen, eta bestelako kontu asko entzunlei iristen. 20 urte hauetan mantendu dena da irratsaioaren filosofia, ez? Euskal Herrian egiten den musika zabaltzea lagoizetara alde batetik, eta bestetik ere, kanpotik etortzen diren taldeen berri matea gure aretoetan jotzen dutenean. Nondik nora dijoa filosofiari luzatu pixka erantzuna mesedez. Nik uste Jonek esan bezala, hasikerako ideiakin jarraitzen dau programak, azkenean buzoian sartzen diren fede guztiak, eta normalean Euskal Herritik datozen taldeenak izaten dira, pintxatzen ditugu, eta gero agenda kontuetan eta ere Euskal Herritik ez gara ateratzen askotan, ez? Ez, gero egia da, ez, igual internetarekin eta gaur egun, igual bai daukago, ez, aukera gehiago, bastaki kanpoko edo nazioarteko taldeen diska berriak edo single berriak eta pintxatzeko, baina egia da Aitorrek esan dakoa, ez? Batez ere Euskal Herrira mugatzen garela normalean. Badagolako, ez? Euskal Herrian musikan hitza bai. Daiteke agian Euskal Herriko irrati libre guztietan segurazki Alabediko izango da fonotekari kompleto izango duena. Azken 30 urtetan Euskal Herrian pasa dena musikalki, zuen fonotekan egon gela imaginatzen dutez? Bai, egia esan, Alabediko fonoteka, guk asko maite dugun fonoteka da, eta badugulako armairu bat, erabiltzen dena farmazia gintzan. Hau da, hori da, zute bat badago irrati honetan, eta espero dugu ez dela inoiz egongo, baina egon ezkero, ziurrenik libratuko den altxorrik presiatu honetako bat, urteetan, hemen pilatu ditugun diskak izan dira. Egia dugu azken aldian ez direla inbeste iristen dira, baina badirudi, veteranoek kontatzen dutenagatik bere garaian egunero 100 eristen ziren, baina bai, jarraitzen dute, orain bertan postontzian begiratu eta ikusi dugu diskoa badagola. La, estamos todas. Soy Evaristo, y yo también escucho a los colegas de Hirukortxea. Hirukortxea. Aipatu duzue, gaur egun zuek osatzen duzutela Hirukortxea saioa, baina horretik ere jende makina ondua, joetako asko ere musika estenari lotutakoak, ez? Bai, gainera aurten lehen egon gara izketan, ez dakigu ziur 20 urte diesen, baina
20 urteak ospatu ditugu eta afaritxo bat egin genuen, eta zuk esan bezala, bai, gehienak, bueno, danak musikazaleak, baina musikariak ere atera dira Hirukortxeatik, ez? Bai, pila bat. Osea, zuta nik enduta ez, beste danak. Ez, asmoa geneukan igual, hori ez, zifra borobil hori ez, 20 urte muga horrekin eta igual kontzertu bat egitea. Bai. Mira, konturatu ginen, ostras, badugu montauken ari den jentea oraindik ere irratsaioan, baina gero, ez dakit, Izaki Gardenak, Joseba, Benoa, Ziklone, Motxo, asmoa zen egitea kontzertu holan parte harta irratitik pasatu den, irratitik edo Hirukortxetik pasatu den jendearekin egitea festibaltxo bat, baina, ostras, egun bateko izan beharren igual 2 egunetako izan beharko zen, eta ez dakit, igual egingo dugu, bastakit datorren urtean edo, ez ikusi behar, Gaur egun ostirala atxaldetan emititzen da saioa, 2 orduko iraupena du, zer topa dezakegun 2 ordu horietan, nola da programaten ez urdura? Hasten gara albiste musikalekin, astean zehar ateratakoak, eta gero pasatzen gara kontzertu edo nobedade musikalak aurkeztera, eta gero elkarrizketa bat egonez gero hor sartzen dugu, ez? Bai, esan du ere, bai, tarte hori da igual programaren zatirik garrantzitsuena elkarrizketaro itxea, eta gero ere, esan dugu Euskal Herrira mugatzen garela, baina beti daukagu igual, ez da gitxe, onda asteburuan gutako norbait kontzertu batean, eta erosi dau diska bat, ekartzen da irratira, eta diska apur bat aurkeztu, musikaria otaldea ben historia eroera aurkeztu, eta diska pintxatu, eta hor nazioarteko diskak ere ekartzen ditugu. Bai, horrek aipatu behar da, esan dakoa, Hirukortxea, Alabediko asamlatik sortu zen irratsaio bat dela, ez dela guk sortu duguna edo gure horretik egon direnak sortutako irratsaio bat. Orduan, bai helburuetako bat bai da diska nobedadeak publikora zabaltzea, baina gero urtetik urtera gutizian ikuste dut azkenengo 2 urtetan edo egin duguna, ez? Kontua da, lehen behar bada igual agenda Gasteiztik kanpora zabaltzen genuen, orain igual gehiago zentratzen gara Gasteizen. Datorren urtean okurritzen bazaigu, bastakit adibidez urte batzuk direla, kolaboratzeiak ere bazeuden, adibidez Tutankamon taldeko kan datortzen zen hilabetean behin, edo rulo ere etortzen zen beraien kolaborazio espontane hori egitera, hilabetean behin, osaztakit, bai da, ez, aldatzen dihoan. Baina formula, esan duguna, formula ez da aldatu muina, irratiraltzen diezen diskak pintxatu, estilora behiratu gabe, eta elkarrezketa bat zaiatzen gara astero egiten, baina beti iztara izaten ez. Hello, I'm Johnny Gas. Oh Lord, help me to walk. Eta ni gara entzuten dut Hirukortxea from the other side. Esango nuke, zuek Hirukortxeakoak talai ezin hobea duzuela Euskal Herrian gertatzen den musika ezagutzeko, baina batez ere ezinbesteko erreferentzia dela Gasteizen bizi den musika egoera ezagutzeko, ez? Esango nuke ere, gaur egun Gasteiz agian izango gara Euskal Herriko hiriburuetatik, musikalki pilpilean dagoen hiriburuetariko bat, Alabeditik hasita, hor dago Gaztetxea, hor dago Geldorado, Jimmy Jazz, eta beste hainbat areto txiki eta ertain, musika programatzen den, gainera garaioetan nahiko arazo daude udaletxe jarritako debeku txiki baten gatik, debeku handi bat bilakatzen dela azkenean, esan daiteke musikalki Gasteiz oso hiri bizia eta koloretsua dela, ez? Horren adibide askotan ez, iristen garen ostiralean eta asteburuko errepasoa egiten dugunean, gutako bakoitza egun berdinean kontzertu ezberdin batera joaten dela, hori da, ez, adibide garbi bat, baina bai, badago sekulako estena, Bai, askotan, esan dozuna, ez, bitxia da askotan hori, ostiralean juntatzen gara, programa grabau eta ostia, komentatzen dugu, normalean igual hartze du pote bat, eta gero bakoitza, gertatzen zaigu ostiral batzutan, bakoitza doiala, bat Geldoradora, beste bat Jimiasera, beste bat Errekale Horrera, eta bai. Bai, gero
bi areto nagusi dodez, Jimmy eta Geldorador normalean sarrera ordaindu behar da, baina gero Gasteizekona daukana da, asteartero, azkenengo ez dakit 15 urtetan parralen, asteartero, hori badela musika, batez ere musika doainik entzuteko toki bat, Gaztetxean ere, kontzertu pila eta dira, errekale horren ere, asko. Tabernetan, ebe bai, ze orain hasi dira taberna pila bat kontzertuak egiten, eta adibidez ostegunean daukagu beste bat doainik, ez? Bai, hori da, bai. Eta gero horrezango nukena da, publiko aldetik eta ez dakite hainbesterako eskaintzaina anitza da, gero ez dakite askotan kontzertuan beti berdinak biltzen gara, eta Gasteiz hiri bat da, baina herri txiki bat ere, bai. Eta... Bai, hori da, gero kontzertuetan, hori leku guztietan gertatzen da, ez? Azkenean betian gazenak ezagutzen gara gure artean eta beti aurpegi berdintxuak ero ikusten dituzu, bai. Kaixo Euskaldun jendia, ni Ruper Ordori ganaiz eta nik ere Parisakutan 3 kortxea entzuten dut, agur beru bat, bioa zuek. Eginak ditut. Batzutan, hemen estudia gutxi eta kalera irteten zarete, hor ere ekimenak egitera, Alabedirroko hor dago, Muñuko Hotsek ekimena hor dago, non zuen programa eta Alabedirratia ere, parte garrantzitsua ez, lau paretetatik atera eta kanpora ere zarata zabaltzera. Bai, Alabedirratia eta Gaztetxearen bitartez, jai ezberdinak antolatzen ditu, eta zuk esandako Muñuko Hotsak eta Alabedirroka bi adibiderira, eta orain dela 2 aste egin genuen Alabedirroka, eta oso ondo atera zen, sarrera zera bikoina egon zen, eta oso giro ona, egia esan. Bai, Muñuko Hotsak nik uste sortu zala, bidea nagusia zen ekartzea Gasteizera, Jimilla zeo Geldoradon, areto hoietan joko ez duten taldeek, ez? Adibidez ez dakit, aurten zeintzuk ekarri ditugu, Kaskezur, bordaz talde batzuk, ez, potenteak diesela, baina igual ez daukabela toki bat espada parra astearte batean, eta horri erantzuteko ero, sortu zen Muñuko Hotsak egitasmoa adibidez. Bai, gero ekarri ditugu ere Muñuko Hotsaken barruan ekarri ditugu igual areto horietan jo dituzten taldeak, ez diogu eseri aterik izten eta momentuz Euskal Herriko taldeak ekarri ditugu, egunen batean aukera badago nazioarteko talderen batek Muñuko Hotsaken jotzea, ez dago inungoko arazorik. 20 urte, eta hemendik aurrera, zer? Momentuz, ostiralean, esaspiretan irratian elkartzea, ez? Bai. Eta nik imaginatzen dut, gustora gaude, egia zen, ez dugu asko irratsaio asko prestatzen, ez? Ez ona iritzi eta segiduan zuzenean. Igual egiten duguna noiz amin Twitteren eta zerbait zabaldu, Facebooken eta horrelakoetan, baina... Baina... bitartean horbegiatzen. Diskoak hartze ditugu, eta, irizpide bat badaukagu, adibidez ez dugu disko bate 4, 5, 6 astetan jartzen, beste disko batzuk geratzen direlako... Bai, porkatuta, ez? Orduan, pixkat zorrela martxa, ez? Eskerrik asko lagunok, eskerrik asko Alabedi, eskerrik asko Hirukortxea. Zuei. Eta zuzeneko magia duen irratiak aurrera jarri ezala urte askotan, eta urte askotan Euskal Herriko musika eszenarien berri ematen jarrai dezazuen, gu entzuten jarraituko baituko. Eskerrik asko. Eskerrik asko.